Etzen munduko partida lasaiena izan, etzen agian futbolistikoki espero genuena izan, baina Realak atzo puntu lortu zituen, beharrezkoak ziren 3 puntu, eta gaur oso pozik gaude, ze bideo hau lasaitasun handiagoarekin grabatzen dugu, Markel. Bai, batzutan garrantzitsuena ez da nola, baizik eta zer ez. Eta atzoko kasuan, garaipena lortu genuen, 3 puntuak, eta gisa esan da, oksigeno asko izan darararen zat, direktibaren zat, eta nik uste batez ere, eta partida ostean ikusi genuen, Sergio Franciscoren zat ere. Bai, oraintxe zuk esan duzun bezala, atzo ez zuen axola nola lortu 3 puntuak, baizik eta lortzea zela ezinbestekoa, Bai, eta horrela izan zen. Hala ere, hemen nabarmendu behar dugu, gure ustez taldeak oso ondo ulertu zuela zein zen taldearen egoera eta sailkapenean zegoen egoera, eta hori bai jokalariek eta bai entrenatzaileak zelaira eraman zutela, eta baita ere anoetak beraien energia hori jarraitu zuela denok batera 3 puntuak lortzeko, ez? Orduan, notizia onak alde batetik taldea putzutik atera delako momentuz, bestetik margina handia dagoela hobetzeko. bai hori da, partida hasi aurretik 30 minutu lehenu ikusi nola bultzada hasi zen animatzen, eta nik uste hori ere pixkat beste zaletuengan ere transmititu inzala, ez? Azkenian lehenengo minututik eta askotan ikusi ez dugun bezala gonzan, danak animatzen, danak batera, ze azkenean hau guztien kontu bat da ez, denak egin behar dugu bat aurrera, eta atzo ikusi genuen eta ikusi dugu nola maitua, oso ondo. Azteko nahi badozu, aldou zalantzan jarri ala ez, baina atzoko amaikakoa izan daiteke agian, momentura arte eukidogun lehiakorrena ez? Bai, lehiakorrena ulertzen bada zelaian energia gehien transmititu duen hamaikakoa izan dela eta taldeak energia hori eskertu duela, nik uste esango nuke baetz. Hau Bai, da, zelaian Guedes bezalako jokalariak geneuzkan adibidez, orain arte ez dutenak hainbeste eman, baina atzo esaterako ezinbestekoa izan zela taldearen presioan. Orduan, nik uste dut jokalariek entrenatzailearen mezua ulertu zutela, egoera ulertu zutela, berriz ere esango dut, eta horrek egin zuen hamaikakoa lehiakorra izatea, eta gero garaipenera hurbiltzea, ez? bai azkenian askotan gauzia da testu ingurura adaptatzia ez? Badakigu Mhm. Guedes kapaz dala kontrara itxeko ondo, regatiak itxeko ondo, baina atzo berak beste lan bat eukizuan eta defentsan argita garbi, lana ematia eta dana ematia izan zen, ez? Eta hori ikusi genuen. Gero, bestetik, egisa da, etzala zegoela nagusitasun handirik, ez Sevillaren partetik, ez Realaren partetik, baina lortu genuen aurretik jartzia, egisa da, eta ontsa ipatuko dugu, Realak gola jaso zuela modo tontu batian, baina eske berriro ere Realak erreakzionatzia lortu zuen, ez? Osea, hori jarri badugu, kontuan euki behar dugun gauza bat izan behar da, eta espero dut, eta hoin bai, inflexio puntu bat izatea partida hau, eta hemendik aurrera gora itxia. Bai, Realak atzo orain arteko kontrakoa egin zuen, ze orain arte esan du Reala asko heltze zela aurkarianen atera, asko jaurtitze zuela eta gero jaurtiketa horren ehuneko txiki bat jute zela atera, baina atzo guztiz kontrakoa izan zen. Ze atzo Reala gutxi heldu zen agian lehen zati ireki bat izan zen, non bi taldeek alzuten gola sartu, baina karambolaz esango dugu penalti hori pitatu ziguten, nire ustez penaltia dela, Bai, eta Reala aurretik jarri zen. Gero egia da defentsiboki berriz ere baloi geldietan mina eman zigutela eta hori Gudeljen golean ikusten da, ez? Bakarrik errematatzen du area kanpoan eta hori ezin da onartu horrelako jokaldietan, eta gero zuk esan duzun bezala zaiena egin zuen erreakzionatzea. Hau da, taldea ikusita zegoeratan dagoen eta ze momentu animiko bizi duen, erreakzionatzea oso zaila zen eta minutu oso gutxietara egin zuen eta gainera Jangelen lesioarekin. Orduan, puntu hori oso ona taldearentzat. bai, baina bat jartziarren ikusten du baldozula munduko baloi geldiaren entrenadore onenetarikoa ekarri, azkenean modernitatean bizi gerala, baina betiko gauzak funtzionatu dutela, ez? Ikusten dugu nola Mhm. Guedes area kanpoan bakarrik dau, ez dago inor bere gainean, eta zeitzen du, jaurti atera, eta ez dakit zeinen hanketan josan, ez dakit izan zen Jangel edo Aramburu, baina barrura sartzen da orduan.
Realak ere hor etxeko lanak ditu bai defentsan eta bai erasoan. Ze atzoko erdiraketak nik uste Guedezen pare bat izan ziala beste bandan amaitzu zutenak, ez? Eta kornerak ere euki genitxu, baina ez genitxuna aprobetxau. Orduan, bi gauza hauek kontuan hartuta, nik uste beste guztixa atzoko egunean oso garantzitsua izan zala. Egisa da, eta nik uste atzoko gakua izan zala bigarren zatiko planteamendua, ze, bueno, Sevilla badakigu baloiakin ez da oso eroso, ez da un talde bat dala, eta Realak argi eta garbi, ideia argi bat eukizuen, ez? Baloia Sevillari eman. Eta hori adibidez, ikusi izan posesio estadistiketan, ze Realak bigarren zati izan 130% posesio eukizuen bakarrik. Bai, nik uste dut hori etxetik ikasita zegoen zerbait zela, eta Sergio Franciscok bere planteamenduan ondo erakutsi zuela, ez? Nik uste dut planteamendu hau azaltzen duen beste datu bat ere daukagula esku artean, Guedezen izena hainbeste atera da bideo honetan, Guedesek 5 berreskuraketa egin zituen eta 4 aurkarian zelaian. Horrek asko erakusten du Realak beste energia eta beste aktibazio puntu bat zeukala defentsa lanetan, ez? Eta hori bigarren partean ere nabarmendu dezakegu, zezuk esan duzun bezala plan aldatu zen, eta gero aldaketekin ere plan hori indartzea bilatu zuen Sergio Franciscok hainbeste erdilari sartu zelaira eta erdilari horien akumulazioarekin Sevillaren jokua saihestuz, ez? Egia izan Sevilla orain arte fin aritu da atearen aurrean, etxean parte batzuk irabazi ditu, baina baloiarekin ideia gutxi izan ditu eta hori atzo ondo atera zitzaion Realari, ez? Bai, aldaketek ekarri zuten beste gauza bat, sistema aldaketa izan zen, 4-3-3-tik 4-1-4 pasaginan, doble lateral hori, ez? Ezkerrean ikusi genuen berriro ere, aurreko partidan bezala bai haien eta bai Sergio Gómez, baina hala eta guztiz ere, nik uste talde osoaren presioa azkenengo minutura arte. Eta batez ere nabarbetzeko defentsa izan zen garrantzitsuena, ez? Datu bat dau oso ezaguragarria, dana 17 despeje inzitsuela Realak area barruan. Oda, indargune bat bihurtu zen atzoko gunean defentsa Realaren kasuan, eta bueno, ikusten dugu bai Aranbururen eta bai Jon Martinen kasuan, ez, Jon? Ze dakagu euren bisen kasuan? Bai, oraintxe joango naiz datuekin, baina sentsazioen inguruan hitz egiteko, niri sentsazio eman zidan Realak defenditu nahi zuela, eta ez zituela sartu espezialista defentsiboak, ez? Hau da, Turrientes, Zakarian, Pablo Marín bezalako jokalariak sartu genituen zelaira, sartu zituen Sergio Franciscok, eta beldura emate zidan Sevillak oso jokalari fisikoak ditu, eta enituen ikusten jokalari honek gai fisikoki aurre egiteko azken minutu horiei. Baina ondo atera zitzaion, ze gure defentsen partida atzo oso ona izan zen. Agian ez guztiena, baina zuk aipatu dituzun bi jokalariena bai. Ze alde batetik, Jon Martinen partida oso ona izan zen, bikaina izan zen, uste dut 8 lehiatatik 7 irabazi zituela eta 5 despeje egin zituela area barruan. Aranbururen partida oso zaila izan zen, ze Sevillak eskerregaletik bilatzen zuen mina egitea, eta hor Aranburuko oso partida zaila izan zuen, hala ere beste hainbat errekuperaketa egin zituen, 8-5 area barruan, hau da, oso datu onak dira, eta azaltzen dute Realaren partida atzo batez ere defentsatik irabazten dela. Bai, batez ere ikusten dugunean Alfon sartzen danean Sevillaren partetik, ez? Hor bi jokalari akumulatzen ditu Sevillak eta alata guztiz ere Aranburuk eta Zakarianek egoera horreri aurre itzen lortzen dute. Baina hau bakizu nundik datorren, ez? Presioan unazten da aurrelarian. Eta atzo, Oiartzabalaren eguna, benetan, izan daiteke espaldin bada honenetarikoa. Ikusten dugu lehenengo minututik nolako presioa egin zuan, azkenengo minutura arte, eta azkenean gure kapitaina da, eta itxasontziko kapitainak horin behar du, ez? Beste lankide guztixak animau, aurrera eruan, eta bere atzetikan, jun. Eta ikusten genuen nola barreneri, gero Sergio eskerregalian jarri zanean, nola presio hori, azkenengo lan hori eskatzen zion, eta ikusi genuen erantzuna emaitza zein izan zan, ez? Orduan, atzo Oiartzabalek, eta espero dut, naiz eta Espainiarekin datu honak ekarri, atzo Realarekin dana eman zuela erakutsi zuan, eta guri kapitain batek egin behar duena, egin zuan atzo. Bai, Espainiako selekzioarekin azken hilabetetan ikusi dugun lidergo rol hori hartu du, eta Realean faltan bota izan duguna, Ze Bai. energia ez zaio falta izan, baina futbolistikoki ez zuen maila ematen. Atzo, 2 gol sartu zituen,
bat penaltian eta beste bat Sevillaren akats batetik datorrena, baina sartu egin zituen eta Sartu egin behar die. ezinbestekoak ziren taldearentzat. Eta horretaz gain, gero jokoan influentzia handia izan zuen, presioan lehenengoa izan zen, beti moduan, gero, beste papel bat dauka ez, orain, kapitainaren papela, arbitroarekin hitz egiteko, armaia altzatzeko, guzti hori bete zuen eta atzoko partida, gaur 10 urte bete dira bere debutetik, atzoko partidak erakusten du 10 urte horietan izan duen evoluzioa edo garapena. Orduan, Mikel Oyarzabalen partida 10ekoa izan zen atzo, eta hori ere ezin gara geratu aipatu gabe. Nahi baduzu amaitzeko, beste puntu taktiko bat azalduko dugu, ze hemen ere nabarmendu zen Sergio Franciscoren eskua eta mapa honek erakusten du, nola taldeak bilatu zuen pixka bat deskonpensazioa eta alde batetik gehiago bolkatzea bestetik baino, ez? Orain arte egin duena, baina atzo ere nabarmendu zena. Hori da, ikusten genuen nola Sergioren kasuan, egisa da bigarren zatiko 15 minutu, esker galorretan jarri zala, ikusten genuen nola, Sergio Gómez igotzen zan laterala, eta bestaldian, Aranburu atzian geratzen zan, ez? 3 zentral moduko itxiera hori eukitzen zuan, eta hori azkenean, erabaki taktikoetako horietako bat da, ez? Beste, ez dugu aipatu lehen, baina nik uste kontuan hartu beharreko beste gauza bat izan zela Jon Martinen alienazio hori, ze badakigu Realak linea aurreratua dakala, ez, atzian, eta nik uste zelai zabal horretan Jon Martin dala beharrezko jokalaria, ze ikusten dugu, eta azkengo partitan ikusten nola Txaletatzar eta Zubeldia ez diren kapaz hori txeko. Orduan, hemendik aurrera ikusita, nik uste titularra edo zutabia defentsan Jon Martin dala, eta Zubeldiaren eta Txaletatzaren artean elkartrukatu beharko dutela posizio hori ikusteko zein jarriko dan 11koan. Orain arte ere hori pentsatzen genuen, baina gero Sergio Franciscok eta Imanolek erakutsi digute ez dela horrela izan. Zerbaitegatik izango da, ez dakigu zein den arrazoia, baina horratzean zerbait dago, ez? Ulertu nahiko genukena, ze nik uste dut zaletuok gehienok behintzat ez dugula oso ondo ulertzen zergatik jokatzen duen hain gutxi. Amaitzeko konklusio orokor batzuk. Taldearen partida zen bikaina izan, baina egoerak eskatzen zuena ulertu zuten jokalariek eta oso serio izan zen, ze ez zuten akatz larririk egin orain arte gertatu dena. Gero, hemen Sergio Franciscori ere onartu behar zaio lan ona egin zuela atzoko partidaren planteamenduan eta ondo atera zela eta hortik datozela 3 puntuak. Eta nik uste dut azkenik eta garrantzitsuena asko eskertzen dela, batez ere zaletuon partetik, ikustea nola jokalariek benetan dena eman zuten zelaian, 100%, ze orain arte ez dugu ikusi agian hori hain argi, Bai, elkartasunak, taldearen eta zaletuen arteko elkartasun horrek erakusten digu dinamika honian sartzeko gaitasuna ematen digula, baliabideak ematen dizkigula, eta urrengo partida bakigu zein dan, Errege Kopa bai, baina gero derbixa dator. Orduan, dinamika honetan sartzeko ez dago beste partidarik, derbixa izango ez bazan, ez? Orduan, gaurko gunean bisak pozik, etorri gera, ez? Irribarre batekin, eta espero dugu urrengo gunetan horrela jarraitzea, baina atzoko partida, zuk esan duzun bezala, zer isua izan zen. Imaginatzen genuen edo nahi genuen real hori ikusi genuen, ez? Kompetitiboa, lehiakorra, presio altua itzen, defentzan oso serio. Orduan, hemendik aurrera, hau da jarraitu beharreko hildua, eta espero dugu hemendik orain bai, gora begiratzea. Espero dugu batez ere, kopako partidak ez izatea sorpresarik ez ematea. Ez izatea eragin txarrik dinamika honetan. Hori da.